Kaixo, gaur Txanogorrituren antzerkia egingo dugu Mikalek naiz eta kontalaria eta ehiztaria izango naiz. Ni naiz eta antzerki honetan Otsoa izango naiz. Ni Naia naiz eta antzerki honetan ama eta amona izango naiz. Kaixo, nire naiz eta antzerki honetan Txanogorritxu izango naiz. Behin batean, zegoen ama eta esan zion Txanogorritxuri. Txanogorritxu, etorri! Amonari eraman eta kontuz Otsoarekin. Bai, ama. Eta Txanogorritxu menditik zihoala Otsoarekin topatu zen. Nora zoaz. Amonaren etxera. Zu hortik joan eta ni hortik joango naiz. Bale. Ni bide motzetik joango naiz. Ha. Eta Otsoa amonaren etxera lehenengoa iritsi zen. Tok. Zein da? Txanogorritxu! Sartu! Zein da? Txanogorritxu naiz. Sartu. Ara, amona, ze begiaren handia daukazu? Zure beto ikusteko. Ara, ze zuzurain handia? Zure beto zaintzeko. Ze hau hain handia? Zure beto jateko. Oso gaizto izateagatik. Ze ondo, Otsoa da! Gustatu zaizue? Bai!